sortu zana, gaur egun tailer bat baino gehiago da. Sare bat da. Musikaz jositako sare eder bat. Adin eta pertsona oso ezberdinek osatzen duten sare eder bat. Talde benetan... Talde batean, abestian, sortzen dugu danoi emozio bat oso fuertia. Eta emozio honeei esker, emozio honekin iten duguna da abesti berriak aukeratu, abesti gehiago aukeratu, eta ostiral goizero, karpetan, beso azpixan izan da, musika etxera joaten die. Kantu tailer hau, alaiak jubilatuen elkartean sortu zen. Herrian, jubilatuek zaukien aisialdia betetzeko asmoakin. Eta urte guzti hauetan, talde moduan indartu ingare eta herrian presentzia handia izatea lortu dau. Momentu zailak bizi izan ditugu, adibidez, pandemia garaian. Baina, helburu nagusixena bete dugula uste dugu. Ze, danok kantuan bidez gozatzen gabitzen hemen, sozializatzen dugu eta noski disfrutatu egiten dugu. Eta urte hauetan, emanaldi askotan hartu dugu parte. Hasieran, hasi zen ahots baten abeste. Baina urteak aurrera indabien enean, polifoniak egiteko gai izan die. Bakitzu ezer dien polifoniak? Da, ahots ezberdinak momentu igalian abestia. Eta adibidez, alaia kantuan, egon die auzuetako jaixetan, eta herrixetan jai giroak mugitzeko beti egon die hor. Baita egon die eskolakin parte hartuta, herrixa kantuen ekitaldixan hartu zabien parte, eta honekin lortzen duguna da belaunaldi ezberdinetan nahasketa bat eta holan transmisio bat dau belaunaldi batetik bestera. Eta etorkizunean zer? Ateak zabalik egongo dira hemen beti abestu nahi dauen entzako, eta abesteak gozatzen dauen entzako. Eta orduan, gure bidea aurrera jarraituko dugu danok. Eta gaurko emanaldi hontan, alaiak kantuen taldeakin batera, herriko Bixente Goikoetxea abesbatza eta Papargorria abesbatza egongo gare. Abestuko ditugun kantuak, egitarra bian dauzkotzuen, nahi baldin badituzue ikusi aurretik. Eta gelditzen baten bakarra da eskerrak ematia, eskerrik asko gaur eszenatokian egongo garen danoi, abesbatza eta pertsona danoi, eskerrik asko hau posible egiten duzuen danoi, eta noski, gure emanaldietara etortzen zareten danoi. Mila esker!